Eguerdi on, ongi etorriak, Jesusen jokaerak ikastera etorri zeraten fededun maiteok, ongi etorriak. Eliza etzen jaio, lehendik ezagutzen zen erakunde baten ordez. Jesusen inguruan bildu zen apostoluen talde txikiari deitu zitzaion eklesia, Eliza. Mundu osoan, Jesusen jarraitzaileen taldeak gehitu eta ugaritu zirenean, sortu zen Eliza Unibertsala. Jesusen antzera, Jesusen jokaera berdinak bizi nahiez sortu ziren talde guztiak osatu zuten Eliz erakundea. Aukeratu zuen taldea, artalde txiki deitzen dio Jesusek maitasunez. Eskerronez jarraitzen dioten jende apal eta xumeek osaturiko familiari. Jesusen Elizak jende zerbitzari apal eta xumeek osatutako taldea izan behar luke. Ez agintari haundizale arroen erakunde bat. Gure jaun eta gidari den Jesusen gana bildu gera, kantaz dezaiogun ba eskerronez, gure ondoan jauna egon zaitez beti, zuti jarrik ja. Gure ondoan jauna egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure Zara jauna zu gure hartzain eta gozore hartalde. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaxok zu gabe. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaxok zu gabe. Gure ondoan jauna egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Zuk ezagutzen gaituzu denok, zuzara gure hartzaio. Gure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Gure ondoan jauna, egon zaitez. Zara gure bide eta gure bizi. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Itxaropenaren jainkoa, bere espirituaren bidez alaitasunez eta bakez betetzen gaituena, beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Zerideok, ospaketa honen hasieran, usterik honenaz, jo dezagun jainkoaren errukitara, eta izan dezagun usteon. Jesus jauna, obrei berri ona osegiten diezuna. Erruki jauna, erruki jauna. Jesus jauna, munduaren argi zarena. Kristo erruki, Kristo erruki.
jauna, zure evangelioaren testigu egiten gaituzuna. Erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz ahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu aintza. Aintza zeruetan jangoiko ari. Aintza zuri jauna. Zabakea lurrean haren gogoko gizone, aina hundita eder zaitugulako, gorazun beden katuazu, gorez bezuri hauspezagur ezkerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia altuna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuinaldean jarri dizaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarri santu, bakarri jauna, zu bakarri goigoikoa, Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aintza zuri jauna, Otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Zaindu familia hau kauna zure betiko maitasunez. Eta gure esperantzaren oinarri bakarra zure grazia denez gero, argaitzatzu beti zeure babespea. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Erlijioa ez da ospakizun erlijioso batzuen kontua bakarrik, erakusten digu profeta Isaias profetak. Behartzuaren onerako saiatzen dena da, jainkoaren zerbitzaria. Dios está en el oprimido. El que promueve a la persona es luz de Dios en el mundo. Nacerá entonces tu luz como la aurora, nos dirá Isaías. Isaías profetaren liburutik, honela mintzo da jauna.
Eman zeure ogitik goze denari eta hartu etxean aterperik gabeko behartzua. Jantzi bilutzik dagoena eta ez egin entzungor zeure gizakideari. Orduan zure argia egun sentia bezala zabalduko da eta zure osasun berehala erneko. Justizia izango duzu aurretik gidari eta jaunaren aintza atzetik babesgarri. Orduan zuk deiegi eta jaunak erantzungo dizu. Zuk oiu egin eta ark esango, hemen nauzu. Uztarri oro salaketak eta gaizki esateak baztertzen badituzu, goze denari zeure ogitik ematen, eta behartzuaren premia asetzen baduzu, zure argia ilunpean zabalduko da, eta zure ilunaldia eguerdi bihurtuko. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Zintzo bat dena hor da geri, gau ilunean denen argi. Deno berriz. Zintzoa dena hor da geri, gau ilunea denen argi. Ilunpetan argia sortzen da zuzenentzat, pertsona honak ez du inoiz koloka egingo. Zintzoaren oroizapenak beti bizirik du iraungo, ez du berri txarren beldurrik, sendu du bihotza jaunaz fidaturi. Zintzoa dena hor da geni, gau ilunea denen argi. Seguro do bihotza beldurrik gabe, eskubetean ematen die behar zuei. Haren esku zabaltasunak betiko dira, horrez jasoko duko beta. Zintzoa dena hor da geni, gau Jainkoa ez da buruz ikasi daiteken teoria edo historia bat. Egiaz aurkitu duen sinestedunak bakarrik aldarrikatu eta adierazi dezake Jainkoa, esango digo San Pablo Korintoarrei. Dios no se demuestra como un teorema matemático. Solo puede ser proclamado por un creyente que le ha encontrado y experimentado. Escuchemos a San Pablo. San Pablo apostoluak Korintioarrei egindako lehenengo gutunetik senideok. Niri dagokidanez, Jainkoaren salbamen asmoa iragartzera joan nitzaizudenean, ez nizuen hitz egin giza jakinduri asko hizkera landua erabiliz. Izan ere, zuen artean ez duen ezer jakin nahi izan Jesu Kristo eta berau gurutziltzatu izan ezik. Horregatik, aur eta beldurrez tartar agertu nintzen zuen aurrean. Nire hitza eta predikua ez ziren giza jakinduri asko argudioetan oinarritu, espirituaren indarrean baizik. Horrela, zuen sinismena Jainkoaren indarrean
oinarritu zedi eta ezgisa jakindurian. Jaunak esana eskerrak zuri jauna. Evangelioa berri ona eskaini bakarrik egiten da, eskaini. Inoiz ez da ezarri edo onartzea behartzen. Fedea kutsatu egiten da, erantzi. Gure fedea epelea denean, gaz gezatua bezala da, ez du ezer gazitzen. Begopiztua zuen argia, zuen egite onak ikusi, eta zeruko aita gorez dezaten. Jesusek erakutsiko digu zein den egiazko fedea. Guk adieraz dezagun gure asmoa, gogoa eta naia, orain aleluia bestuz eta zukti errespeto osoz garriz. Aleluia. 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 Munduaren argia, dio jaunak. Nire ondoren datorrenak, izango du biziaren argia. Jesusek onela esan zien bere ikaslei, zuek zarete lurraren gatza, eta gatza gezatzen bada, zerekin gazituko da. Kanpora botatzeko eta oinpean zapaltzeko bestetarako ez da. Zuek zarete munduaren argia. Ezin daiteke ezkuta mendi gainean dagoen herria. Argia ere bizten denean, ez da lakairupean ipintzen, argi mutilaren gainean baizik, etxeko guztiei argi egin diezaie. Bego piztuta zuen argia ere gizonen aurrean, zuen egite onak ikus ditzaten, eta zeruetan dagoen zuen aita gorez dezaten. Jaunak esana, eskerrak Aleluia, aleluia, aleluia.
Kristau zeridiok. Joan den igandean, Jesusi entzundako azken zoriontasuna, bere ikaslei zuzen-zuzen esane izan zen. Zorionekoak zuek. Gaur, ildo beretik, doa, eta bere ikaslei esaten die, guri. Zuek zarete, lurraren gatza. Zuek zarete munduaren argia. Ez ote da askotxo hori guri esatea. Bizi dugun kulturak kontraesan handi xamarra ditu. Gatza ez omen da osasungarria jakietan esaten zaigu. Kolesterola dela, tensioa dela. Bestalde, sukaldari ospetsuek, gustu berriak, nurtu nahiean hor dabiltza. Gaur egun, festa egin nahi denean, argiak oso importanteak dira. Brilu eta distira handiko argi bortitzak erabiltzen dira. Laserrak, fokuak, LED argiak. Ez dago diskoteka edo antzekorik ikustea besterik. Odena ala izan da, Jesusen hitzok entzun da, norretoriko ote da guregana gatz eta argi bila. Ez gara indartsuak, ez dugu argi bortitzik eskaintzen, ez dugu dizdizaririk egiten. Zarkitu xamarrak ere bagaude, gure itzak ez dira oso ulergarriak gaurko mundu honentzako. Aranon, bigarren irakurgaian, Paulok esaten dienak horito darre. Berriro ere, irakurriko dut pasartetxo bat edo beste. Zenidiok, entzun dugu. Zuen artera joan nintzenean, ez nintzein zuen joan kangoikoaren aitormena hitz eder eta jakinduria zotxe egitera. Ara, nonbait, etzen gizon brillantea. Eta ni zuen aurrean argal, beldurti eta ikara handiz agertu nintzen. Eta nire hitza eta erakusbidea etzen hitz ederren jakinduriazkoa izan. Bueno, Pablok ere bazituen bere zeltasuna nonbait, gu bezala. Ordungo gizartearen erdian, etzeukan ezindarrik, ez hitz ederrik, ez jakinduriarik. Izan ere, esaten du, ezer ez nuen nik zuen artean jakina izan Jesu Kristo besterik. Eta hau ere, urutziltzatua. Beraz, zer ote da lurraren gatz eta munduaren argi izate hori? Gatza, ez da ikusten platerean dagoena begiratzean. Baina baina baria dela gatzi gabeko janaria. Denoko hartzen gara. Gatzak ez du gusturik, baina bai indartzen duela jakiak berez duena. Argia ez da pizten argi horri begiratzeko. Baizik ingurua argituz han dagoena ikusa ahal izateko baizik. Ez digo bombilari begiratzen. Baina eskerrak bombila horrek argi egiten duen. Bestela, ezingo genuke leku hartan dagoena ikusi. Eta nahikoa da argi izpi bat ilunpeak urratzeko. Horretara doa Jesusen gatz eta argi izate hori. Eta nola izan argi eta nola izan gatza? Ba, egunereko gauza normaletan, bizimodu normalean. Baina hori bai, Jesusen arrimuan bakarrik izan gaitezke gatz eta argi.
bizitzak duen, bizitza normalak duen gustua indartzeko, indartuz, azpimarratuz, inguruan bizi ditugun pertsonak, harremanak, lanak, argituz, argi emanez, errealetatik guzti horiek duten edertasuna agertuz, azpimarratuz, baita itxusekeriak ere salatuz. Ze argia pizten denean, gauza ederrak ikusten dira, baina baita ere ederrak ez direnak. Baina guzti hori, gatzaren apaltasunez. Denok ditugu gure bizitzari alako gozotasuna eman izan dioten pertsona jakin batzuk. Denok ditugu. Bakutzak bereak. Edo gure ilunaldiren batean argi eman digutenak. Argitasun pitxin bat piztu digutenak. Denok ditugu alako pertsona jakin batzuk. Eta seguruena ez direla espektakularrak izan. Baina bai eragin gozoa egin dute, egin dutela gure bizitzan. Behar bada, beraiek ere ez dira jabetu guzti horretaz. Baina gu bai. Horiek dira, edo izan dira, gatz eta argi guretzako. Horixe bera gara gu besteentzako Jesusen ustez. Alaxe, beteko da, bete-betean, lehen irakurgaian entzundakoa. Honela mitzo da jauna, eman zure hogeitik ose denari, etxean hartua aterperi gabe dagoenari, dagoena, jantzi bilutxik dagoena, eta ez bazterera utzi zure urkoa. Orduan, zure argia, egun sentia bezala zabalduko da. Egun sentia, ez da eguerdiko eguzki potente hori. Egun sentia da halako lehenengo argi hori. Horrela izango da. Ez da brillantea izango, baina bai argi egingo duena. Eta zure osasuna berehala erneko da. Era askotara itzuri daitezke hitz hauek. Norberaren zilborrera begira egotetik, besteen beharretara ireki, eta beste horien bizitza gozatu. Eta bakutza jakingo du hori nola egin. Eguneroko bizitzan. Eta ze esanik ez, Jainkoaren adierazgarri gertatzen bat imagera. Besteen bizitzan. Izateko modua Jesusen arrimoan ikasten da. Bera baita horren adierazgarririk bikainena. Bera izan zen, eta beti aitortzen dugu, zuzera mundua, munduaren argia. Hori da, argia. Orduan izango gara gu ere, lurraren gatzak, munduaren argia. Hurbil gaitezen beraz, Jesusen mai beretik jan eta edatera. Aitor dezagun gure sinismena. Sinesten alduzue Jainko aita ahal guztiduna zerulurren egilea? Sinesten du, sinesten du. Sinesten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Birkinagandik jaioa, Oinazetan illa eta obiratua, illen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten du.
Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen biztuera eta betiko bizitza? Sinesten du, sinesten du. Jesu Kristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Berpiztuaren espirituak bildutako herria garenez, aurkez diezazkiogun aitari gure eskariak, gure anaiarre bat ditugun gizon emakume guztien alde. Gure otoiza entzun jauna, gure otoiza entzun jauna. Jainkoaren herriaren alde, gure bizimoldez jainkoaren maitasunaren testigu bizigarri izan gaitezen bizigaren gizartea. Eska dezaion jaunari, gure otoitza entzun jauna. Beharra nozitzen ari direnen alde, jainkoaren maitasunak eta gure solidaritateak beren beharrean babes ditzan. Eska dezaion jaunari, gure otoitza entzun. Besteak zapalduz, aberasten ari direnen alde. Injustiziaz jaso dutena, beharrean daudenei itzul diezaieten. Eska dezaion jaunari, gure otoitza entzun jauna. Gaixorik, atxekabez, sufritzen aurkitzen diren guztien alde. Jainkoaren argia eta postasuna aurki ditzaten, eta gure maitasunezko hurbiltasuna ere bai. Eska dezaion jaunari, gure otoitza entzun jauna. Gure aita ona, zuk maitez zaintzen dituzu zure seme alabak. Entzun gure eskariak eta emaguzu zure maitasunean aurrera egiteko poza. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoa. Jainkoa gozatzeko eta gizakia salbatzeko. Jainko gure jauna, gorputzeko aldadean guri eusteko egin dituzu ogi ardoak. Egitzatzu guretzat betiko biziaren sakramentu ere. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jauna gandauzkagu eskerrak jangoiko gure jaunari egokita eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti, guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guzti santu, jainkoa alguzti dun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak, gure artean jaioz, gizon emakume berri egin gaitu. Gurutzean hilez, gure bekatuak ezereztu ditu. Hilen artetik piztuz, betiko bizia eman digu. Eta zugana igoz, aita guzti santu, zeruko ateak zabaldu dizkigu. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarre hau. Santu, santu, santua, diren guztien hainko dauna, zer urrurak beterik dauzka, zure dintzinak, osana zer. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardu hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ieta bizu zera lan jauna, zuberri. Oh,
Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Gaur, Kristok heriotza garaitu eta bere bizi ilezkorrean parte izatea eman digun eguna igandea ospatzen hemen bildua. Eramazu maitasun osora. Francisco gure eta santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta elizan zure zerbitzari diren gizton emakume guztiekin batea. Era berean izan gogoan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak. Aritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia duatxuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gorez zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita ahal guzti du norri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraitu, beldur gabe kanta dezagu. Gure aita zeruetan zarena, santu izan berri zure izena, betor berri zure reinua, egin berri zure naia, zerua bezala. Gaitzatzu jauna gaiz guztietatik, emaguzu bakia gure egunotan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregentza, zurea kospeta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, eta zure espirituarekin.
goikoaren bildotza, zuk entzen dozu mondoko pekatua. Errokin jauna, jaun goikoaren bildotza, zuk entzen dozu mondoko pekatua. Errokin jauna, jaun goikoaren bildotza, zuk entzen dozu mondoko pekatua. Emaiguzu bakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuago jaunaren mahai ontara deituak. Jauna, ni ez naiz. Eskerrak eman jaun onari. Deno. Eskerrak eman jaun onari. Aitu handia bere betiko errukia. Jainko eskua da indartzu, jaungoikoaren beso azkarrak nabaltzatu. Ez naiz hilko ez bizi baizik, jaunak eginak nahi nituzkenik adierazi. Eskerrak eman jaun onari, aitu handia bere betiko errukia. Eskerrak zuri jainko jauna, nire entzule eta salbatzaile zaitudana. Horra gintzarri da jarria, etxe gilek bazterdu zuten formarria. Eskerrak eman jaun onari, aitu handia bere betiko errukia. Jainko jauna du egin hori, guzti guztia gure begien harri garri. Egun hau jaunak egin digu, guztioi postu ta jarraitzea dagokigu. Eskerrak eman jaun onari, aitu handia bere betiko errukia. Egin dezagun otoitz.
kaliza berean guk parte hartzea nahi izan duzu. Egizu, Kristorekin gorputz berean bat eginik, eman dezagula pozik betiko fruitu ugari munduaren salbamenerako. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Gure fedearen indarrak, gure bizikera eta besteena aberasten du. Eukaristian ikasten dugu gauzei egiazko zaporea aurkitzen eta gure kristau eginkizunari gustua eta zentzua ematen. Zeruko aitaren seme argitsuak gertatzen gera horrela. Zuek zerate munduaren argi esan digu Jesusek. Nahi duzuen arte, beste bat arte. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bedeinka zaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santuak.